berrogei urte eta gero Athletic kopako txapeldun da. Talde zurigorriak bere 25. kopa titulua altxatu du hementxe, Kartuja futbol zelaian, orain dela minutu batzuk. Sufritutako garaipena izan da, penaltietan izan baita. Arauzko denbora, bana amaitu da, Sanzetek sartu du zurigorrien gola. Luzapenean Athletic zinez saiatu da, baina Mallorcak jokua trabatu du eta azkenean penaltietara iritsi behar izan du Ernesto Valverderen taldeak hainbeste desio zuen tituloa eskuratzeko. Zaleak ederki gozatu eta unkitu dira garaipenarekin. Eta orain, Kartujatik Sevilla hirigunera, erdigunera bidean daude gau luze eta zoriontsu bat igarotzeko. Athletic txapeldun da berriz ere.